Bai, oraingo kreditu aldaketaren proposamenerako 12 milioi euroko proposamena egin dugu eta 3 atal nagusi bereziko genituzke 12 milioi euroko proposamen horretan. Lehenengo izango litzateke 2023ko aurrekontuetan sartu ezin izan ditugun hainbat partida. Esate baterako, hainbat sailetako jardueretarako partida. Edo, esate baterako, zerbitzu teknikoetan, hainbat bide publikoren konservaziorako eta material elektrikorako partidak, esate baterako. Beste bigarren bloke bat izango litzateke, udalak bere bide lagun funtzioan, herriko eragileekin duen harremanean, ematen dituen diru laguntzak, haiek egiten dituzten ekintzak sustatzeko. Eta hor, beste 700.000 euro izango genituzke, aurreko aurrekontuaren milioiari erantzitakoa. Eta azkenik, udalak berak egin beharreko inbertsio nagusietarako, 6 milioiko inbertsioetarako dituen partidak. Esate baterako, gizarte zerbitzuen departamentua muliatera eramateko obra egitea, edo Santiago kaleko obra egiteko, edo presako parkea estaltzeko, edo beste hainbat bide publikotan egiteko inbertsioak jasoko lituzkena.